neguaian data zuen taldean diru iturria gorantz doala igartzen da. Da berri alduten zan, eta telebistan leku guztietan egoia data ipintzen zuten. 97 hasitxeko set taldek gaur egun jarraitzen dau partaide bardinekin. Ze besteak ziren oso kutreak batzan, virus azoka, eta bestea setimo armario, orduan, pues no iba ningulau. Nik pentsa neban momento baten bakarrik abeslari bizitza zeunkela. Nego haian data atera genunetik urrengoko urtera eta jornada herrian jarri nintzen. Zure buruakin konektatzeko Maldibasea, junberbazu, buzeoitea, nena, no me jodas. Bai, gustau zait. Eta gero morenago zaude, eta horrek gai laguntzen du. 2023ko Bilboko pregoilari zinela. Ostia, egia da. Aurreko egunean, nik guran eban eskapatu. Disfrutatzen hasi nintzen, negarrez hasiera baten, emozioakin. Baduzu oro har zure bizitzan beldurra handirik? Heriotzak adibidez. Bai. Oso harin topatu zidaten dena, eta orduan oso errezkendu zidaten, eta ez nuen behar izan, eskimiorik, ez ezer. Orduan, karo, horretan ere, jendeak oso txarto pasatzen du, eta oso prozesu luzeak dira, ez? Eta orduan, zera momentu batzutan era, pues es un poco impostor de todo, ez? Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan zabez. Kaixo, zer modu zaude aitzizita. Hemen gaude beste aste bete. Oso ondo. Eda hartatxu gure txokun, zelak ondo gau esan, denpora hona datoz, aitzi udidator. Udidator eta gure usainetan igartzen da. Bai? Literal usaine? Bai, vale. kolonia frutatua bota duzuzuk, ez? Bat, ez, 7 kolonia diferente. Bat, bi. Aurrekon pentsatzen egon nintzen, Zer? beitu garela, hain diferenteak, hain diferentea gara, hortan ere, enabil zurea kritikatzen, baina diferentea da ze, niri buruak pum egiten dit, ezin ditut 2 kolonia nahaztu, buruak pum egiten, ematen dit nazka bat horrek, eta bestaldean zuzara kolonia pila nahazteko. Eske gauzi da, aurreko baten galdetuzkun, zure aurrin galdetuzten pertsona batek, esan biot askotan galdetzu hostiela, así que nire mezklak, galdetuzten pertsona batek, ze kolonia erabiltxoten, eta esan hotzen, karo, eske ez da bat. Dira, 80. Naztetoitxoaz kolonia asko, baina klabida bat. Vale. Eta naztetoitxoaz gero beste bruma biaz. Horretako bat bota jotontxe. Tala, supermerkau famatu bateko, berdi. Berdi, bale. Berdi. Nik oso ondo iruditzen zaite, baina, ni naiz pertsona horietakoa, supermerkatu bateko garbiketa produktuetako pasillotik pasatzen naizenean kriston kaka egiteko gogoa sartzen zait, usainagatik, usainekiko uste dut sensiblea naizela. Tipo, zorabiatu egiten naiz, kaka egiteko gogoa sartzen zait derrepente. Nik alrebez ez dut usaintzen. Eta adibidez, perfume hola gozoek ematen didate botaka gurea eta horrela. Bordunia zauzenin botaka guri daukezu. Ez que literal, nire usaine da, beti dulzoie. Nirea eske da freskoa da, zitrikoa, bai. Niri guzteatez, esan iruzkinetan iaz ezareten, tim zitriko edo tim gozo. Tim pasteltxo edo tim supergarbi. Supergarbi. Zitrikoagoa... Baina, nitzako hori da tipo garbi usaine. Vale, izan daiteke. Eta bestia tipo pasteltxo. Kontatu nuen hemen, behin Gazteirratian lanean egon nintzen temporada hartan, nik beti kolonia berdina erabiltzen dut, de hecho, amak ja esaten dit, hau da, zure kolonia, gaur bota dudana, bai, nire betiko. Eta Gazteirratian nengoenean, karo, goizeko 6:00 oraindik ez dago langile asko hortik. Baina hor redakzioan sartuta edo pasillotatik usaintzen nuen nire kolonia, eta esaten nuen. Ke raro. Karo, zuk botatzen duzunean, botatzen duzu, usaintzen duzu, baina ja usaintzari uzten diozu. Hori da. Baina beste batek botatzen badu, hor usaintzen duzu. Beste benonok botatzen Claro, baina gizona izan bar zen, porque teknikarien artean denak ziren, hor pasillotan ibiltzen zirenak ziren denak gizonak, esaten nuen. Nire kolonia gizonena da, komatxon artean. Tarduan, deskubritu behar nuen, ia nork zeraman nire kolonia. Eta joan nintzen investigatzen, topatu nuen arte. Eta topo zen duen? Claro, Euskadi Irratiko teknikarietako bat, ez dut esan nion, berako badakin orden, desan nion, ze kolonia erabiltzen duzu, eta jak, berdina. Eta orduan, Euskadi Irratiko teknikari horreketan nik, daukagu kolonia berdina, ja ez, aldatu du, esango nuke aldatu dela, eta kriston ilusio egin zidan. Ai, ama. Vale, bai.
A ber, niri zure kolonia guzteate, baina zutzako, bentsantzate kolonia oso pertsonala dela. Osa, guzteate zutzako, ez da nire estilu. Ja. Sin más. Ja. Osa, nina bizitza guztixen izena oso dulce zalea. Gero jatekunena, baina kolonian bai. Izaerarekin ere badator, Bai. Zuri zitriko batek ez dizu pegatzen. Ja. Ta niri gozo batek igual ere ez. Ez que dulcea naiz. Dulzea zara, bai. Eta zu zitrikoa. Ni naiz, bai, zitrikoa. Piperrona. Piperrona, Bai, total. Total, piperrona total. Tatuatu behar dut, piperrona total. Vale, edo piper bat, edo gindilla bat, aldo Gindilla zutatu hau, bat, gindillatxu gindilleta bat. Entzularen galdera entzun geu? Yes. Aste honetan, Markelek bialduzku. Eskerrik asko, Markel. Hau, Markel. Kaixo, hau da nire galdera. Zein izan da zuen momentu lotxagarriena? Oso no, Markeltxo. Bueno, ez da gure lagune, baina bueno, ja Nor da? Markeltxo. Ez dakit entzule bat, bialduzku. Ah, Nik vale. mendigau galdera hau. Oso ondo, bidali Bai. zigur Gmailera egia Bai. da, bueno, bide batez, entzuten ari bazarete, bidali mesedez entzularen galderak. Benetan zabiz, abildua gmail.com. Bale, gero erantzungo gu galderi, eta ontxe dator gure gonbidatua. Azkenean, heldu zaigu aiora, tara, Ole, ole, ole. Eta elektrizitatea baino azkarrago sartuko da. Bueltan, gurekin Aiora izango Renteria. dugu, Aiora Renteria. Baina egiturarekin jarraituko dugu. Oraindik amaren poltsa amniotikoan ere ez ginenean, 1987 urtean sortu zuen taldekideekin batera Euskal Herriko talde handienetakoa. Gaztea maketa lehiaketan aurkeztu eta saria eraman zuten. Saria guk urte guzti hauetan haien lanez gozatu ahal izan dugulako. Euskal kulturaren, musikaren eta herrigintzaren eredu dira. Negua joaten denetan, kukutza errekaldeko gaztetxea gogoratzen dugun aldiro, eta elektrizitatea nahi dugunetan hortxe daude haiek. Taldeak diru gehien irabazten duen urtaroan dator, udaberrian, eta negua joan delako zuekin Zea Maiz taldeko Aiora Renteria! Ongietorri! Opa, eskerrik asko. Ongietorri! Karo, Por udaberria fin, heldu da, negua Bai. joan data zuen taldean diru iturria gorantz doala igartzen da. Bueno, lehen igual bai, oin ja lasaitu da pizka bat, baina lehen zan, udaberria helduten zan, eta telebistan leku guztietan egoien data ipintzen zuten, eta leku guztietan agertzen zan, ja lasaitu da. Esango gu, Baina negua bai, joan data. diru gehien emoten duena bestia, negua joan data da. Ez De que, calle, bai. Euskal Herrixen nik ustot hori tatu hau leikela, holan orokorrin, Euskal biztan ledanak negua joan data bai, zendaulako fenomeno bat, ez? Bai, izan zan, sekulako izan zan. Hasiera baten abestiakin lehenengo, eta gero ja bideoklipa dara gendun hilabete batzuk pasauta, eta ja hori izan zan, boa. Osea, Karo. Bideokliportako naroa, gaintza, nire begiraliz izan. Beti akortan ahorraz. Ditu naroa. Bai? Bai. Nik esango Naroa dizut, kanta eban, zelan da? Naroa gaintza da abeslaria Kukutzan. kukutza bestian, bai, hori da. Eta ez vale. da itxain. Ez, bestea da Ainhoa Moyua. Egixe, ez que itxuri Bideoklipana. aukera konfundi itxutxuaz. Bai. Vale, claro. osea, negua joan datako bideoklipekoa da, Ainhoa Moyua, hori da. Vale. Eta Baina kukutzan itxuri eukia. kantatzen dau Naroa Naroak. gaintzak. Bai. Vale. Hori da. Nik esan nahi nizun, negua joan data kanta beti, bueno, gaur egun ja ez dakit ze taberna hori ez dut asko zapaltzen, baina Altsasuko koska taberna isteko parrandan, Mhm. beti jartzen zuten, edo dute, negua joan data. Ah, Osea, beitu, zen, vale. hasi entzuten da, listo, argiak piztu behar dituzte. Ez dakit momentu hona da horretarako, Ba, Era como justo dana moztu egiten dau. ez, baina da como bueno, ikoniko, bai, porque da klabe bat, Bai. herrikoon artean, ze badakigu, negua joan data jartzen dutenean, listo, koskak, Beitu, ya está. ateak Guk, itxiko dituela. jote gendun gitarriaz eskolako jaialdianetan, mitiko Rela Misol, bueno, ez dakit holandinak ordi, Ai, baina Altsasukoan ere, bai. beti abeste gendun. Eta, bueno, lehenengo, azteko, nahitzu galdetu, aiora, zelan zau esan, momentu hontan bizitzan. Mitik galdera. Ondo, urte askorekin, Bueno, eta askorekin. jo igertzen da, Gero, digo horatzen dut lan zelan gurasoek eta esaten zuten, ikusiko duzu ez da zer da, como, sí, claro, aztea zaren, eta gero eltzen zadio, ostia. Bai, Zemat Ba, urte bai, dituzu baina. 50. Jo, sos! Ba, ez gazte naiz, baina nahi dut esan, igertzen dirala gauzak. Vale. Lehenago ez ziren igertzen eta orain igertzen dira. Eta ondo, gustora, bai, gustora, taldeakin oso gustora, eta lanarekin, gustora ere bai, sekulako lankideak ditut, eta ondo, bai.
bai, posik. Sekulako lankideak hori ere bileran komentatu genuen, karo, taldea sortu zenuteanean 97. urtean, okerrez banabil maketa lehiaketara aurkezteko, ez dakit lehendik ere... Ez, justo egin genuen taldea ikasbidaian ezagutu genuen elkar, eta hortik bueltan taldea sortu genuen, eta grabau genuen zerbait Rekaldeko jaietan jotzeko eta hori esena atera, eta orduan grabatutakoa bidali genuen leku guztietara, bai maketa lehiaketara, da gero Villa de Bilbao zeneko konkursura ere bai, zeuden gauza guztietara. Bale, eta galdera zijoan apur bat, karo, aspalditik zarete lagunak, taldekideak, nola mantentzen da denboran laguntasun eta lankidetasun hori? Posible da? Bai, posible da. Osa, zuek beti bardinak izesarian? Bai. Ez que hori Bai, claro. hasieratik. Bai, azkenean, normal, ez dakite lagunekaz daukasun erlazio bat. Beti ez da bardina. Tirabirak dauz, da azkenean sokatik tiratzen da pizka bat, ikusten dozuenan oso tenso dagoela solta egiten dozu, ez? Gauza da, hori edo zeinekein leike, baina gauza da zer da nahi dozuna, edo itxaroteko presa zen, zer nahiago dozun pertsonak edo aurrera egin, eta hori da bakoitzaren rollo bat, orduan da bikotearekin bezala. Bai. Ez? Noraino heldu nahi dozun, eta zertara, osea, sufritzen bazaude, hori moztu bada, moztu behar da, eta ez gaude sufritzen, aurrera, ikusi haber nok tiratzen duen zein momentutan, eta hori, dozein lagunen arteko erlazioen harremanak bezala, bai. Familian bezala be, bai, orduan, bueno. Bai, hori holanda, baina, holanda be, eski urte asko daro izu ez, bierrin. Datorren urtean, 30 egiten dugu. Ostras, eski, fuertea da. Ze taldek, 87 hasitxeko ze taldek gaur egun jarraitzen dau, partaide bardinekin eta superratope. Eske nik pentseot igual bakarretaiko izango zariela. Zain inmortala zaria. Ez, inmortalak ez, hori argi dago ez. Baina, bueno, azkenean hori gustora gabiz eta jarraitzen dugu. Ez da ezer berezia egin behar. Da, azkenean, gauza guztietan bezala, zuk jartzea zintzuk diran zure preferentziak eta jazta. Bale, zea maiz izena, seguro galdera hau 1000 aldiz egin dizutela, baina nik ez dakit zer esan nahi duen zea maiz. Zea maiz da artoa, da artoaren izen zientifikoa. Ostia, markatu ez nekien. Bai. Agertzen da holan txampuetan eta holan artoa erabiltzen da ben lekuetan fegiatzen basarete, zea maiz jartzen du. Barkatu. Bai, artoa da, artoan izen zientifikoa. Gauza da, topau gendula, enik neukan etzen, liburu bat, aspaldi, begiratu zenbat urtekoa, haga su propia granja dorrelako zerbait zan, ikasteko, zuk egiteko gauzak landatzeko, eta ez dakiz zer, da garagardoa nola egin, da ez dakiz, dana autosuficiente izateko. Eta nire nebak ikusi zuen horrelako, ikusi zuen zea maiz idatzita, eta komentatu zuen, ze polita, talde batentzako, ez du markatzen ezer, ez du esaten estilorik, ez ezer, eta erabaki behar gendunean izena, ze beti ipine behar da izen bat, batu ginen lokalean, eta genituen mierda pare bat, eta justo zea maiz, eta orduan zan edo, Que guai, ze ona! Zea maiz, eta jazta, holan izan zen. Ze besteak ziren oso kutreak bat zan, virus azoka, eta bestea setimo armario, orduan, pues no iba ningulau. Setimo armario erabili gendun talde paralelo bezala kontzertu batzuetan, baina hori, pues, zijoan inora. Tranquila, zea maiz, fue como, pues, jazta. Ona da, orain zine ora joan, eta jarri zea maiz txigortu batzuk. Tranquila, jora guixo eta bularraza ditxu ginen. Vale, errikatu bat duzu beti, tio. Bai, eskerrak ez etzezan ebala, ze bestelan imagino. Hainbeste urte taldiaz, eta hainbeste urte diskukataten, singelakataten, atzenengo elektrizitatea ikusi gendun. Zer da zutzako zea maizek emotzun onena eta txarrena? Honena da bizitza mota bat. Osea, nik daukat azkenean bizitza mota bat, dana zea maizekin doztana, azkene baten, ez? Da musikarekin zerikusia, bikotea, lagunak, azkenean dana. Eta bizitza estiloa esaten dutana, azkenean kontzertuara noa, kontzertuak ikusten ditut, kontzertuak egin, eta txarrena azkenean, daukazula beti bizitza doble bat, eta horrek kostatzen da hori mantentzea. Hannah Montana. Azkenean. Bai, Hannah Montana izango baliz, baina horrek azkenean lan bakarra dauka, gauza da, gu ibili behar garela beti bilanetan, eta orduan hori kostatzen da. Azkenean, kantzatu egiten zara, ez abeslaria guztiz, ez irakaslea guztiz, ez ezer guztiz. Baina hori beti holan izen da? Bai.
Osa, nik pentsan eban momento baten bakarrik abeslari bizitze zeunkela. Ez. Eta beti mantendu izezu beste lan bat. Bai, Irakaslea. Jornada erdian nago, aspaldi, bueno, justo nego haian data atera genunetik urrengoko urtera eta jornada erdian jarri nintzen. Eta zeratozu ikaslik? Ikaslik zeratotzue? Gauza bitzi. Normal, no? Azkenean oitu egiten dira, hasiera baten, oin Bilbon nau, eskola oso handi baten, eta arduan, ia gehienek ez naute ezagutzen abeslari moduan. Osea, batzuk bai, baina oso gutxik. Eta orduan ikusi naute bideoren baten derrepente. Ostia! Zer egiten duzu ez, ezin maz. Baina, bueno, gero pasatzen zaie. Azkenean bere irakaslea zara. Orduan ja hori astu egiten da. Bilbotarra zara, ze auzotakoa? Ni Santutxukoa. Santutxukoa zara, bale. Zer moduz Santutxun bizia, nola... Bueno, aspaldi joan nintzen ja Santutxutik, bueno, Santutxun jaio nintzen, eta ondo, oso... mugimendu askoko auzoa eta bizitza asko eukidaban eta daukan auzoa, eta bai oso gustora ja San Franen bizi naiz, eta ezbardin, bai. Oso ezbardin. Bai. Bale, galdetu nahitzun nik elektrizitatea bideoklipai buruz. Bai. Aber, zelan lortu zenduen hainbeste jente batzeko egun hortan grabaketan? Bale, lehengo jende askorekin kontaktuan ipini, data batzuk jarri, gehiengoa data baten zegoanean data ja itxi, eta esan hau izango da data, eta apuntatu ziren guztiak data horretara, hori mantendu jarri gendun domeka baten, orduan azkenean ez dago kontzertuak eta aurreko gunean egiten dira, eta orduan jendeak errazago dauka egiteko, da bueno, mezu pilo bat egiten, email pilo bat egiten, planifikazio askorekin, eta aurretik bueltak eman da. Da zeizen duen WhatsAppeko talde bat? Azkenean egin eban WhatsAppeko talde, ez dut uste, egin eban lista de difusión. Wow, oso bumerra hori, jora. Bai, azkenean gauzak bidaltzeko dan hori ebezibiltzeko danak konversazioakin eta, baina ez, banaka bidali nituen nor apuntatuta norez. Vale. Hori egin marko, zagarrotegirako hori egin margen nuen. Mejores amigosen, ipini gendu benetan zaizen, mejores amigosen. Me encanta, bakoitzak bere kodigoa. Vale. Nik galetu nahi nizun aiora, karo, hainbeste urtez eta ez dute esango dena egin duzuenik ja, baina badago zuk oraindik ere daukazun ametxik betetzear edo ze gustatuko litzaizuke? Baldin balego, igual, dices, no apetece. Jarraitu, sin más. Sin más. Bai, abestiak gustora egin eta abestiekin gustora gelditzea hori da niretzako azkenean garrantzitsuena. Sortzen zabiltzate edo? Bai, horretan gabiz, bai. Badator laster zerbait? Bai. Ole. Bueno, azkenean datorren urtean 30 urte egiten duguz. Ostia, da hori zerbait egin behar dugu. Da horretan gabiz. Hori izango da boom bat, orduan, ez? Guretzako bai, pentsau. Osea, planteatu duzuna zuk komentatu duzuena. Zuek existitu bez eta gu taldea sortu. Ostras. Hori buruarako ez como, hostia. Eta zelan erutozuz barrutiko lako bumek? Osa, zu pertsona sentiberaza, edo zelan manejetozu egoera guztia, edo zea maizek ekartotzun danau? Bueno, pertsona normal bat desela, batzuetan oso ondo, bestetan oso txartu. Batzuetan negar askorekin, eta bestetan ez lasaiago. Bueno, oso pertsona urdurianaz, eta orduan beti gauzak hartzen ditut, beti nabil arnaz estuka bezala, ez? Eta, bueno, hartzen dut aldudan bezala. Segun nola nagoen, eta segun zenbat lana emoten didan, eta lehen nobeto eramaten neban, azken ez, burua neukan superargi gauzak montatzeko, egiteko, eta ja igartzen dut, azkenean hori edade bat heltzen da, daukazula neblina bat, emakumeek daukagu garai bat, olanko un poco neblina, eta liatu egiten gara, eta ni garai horretan nago. Lehen asko kontrolatzen, gauza asko kontrolatu nituen batera, eta orain gitziago. Igual da ere interes falta, igual eske paso sartarako sartuko naiz. Olako gauzetan beste norbaitek egitea, ez? Ja. Ez dakit fijo zer den. Edo ezin dudan, edo ez dudala nahi egin. Horretan nire dudak ditut. Eta ibilbide hontan, zelan sentidu zari industrian? Osa, tipo, baloraute sentitze zarie, mainstream sentitze zarie? Bueno, guk 30 urtetan danetarik pasau dugu. Eta hasiera batean oso gutxik baloratu egiten gintuen, eta gero eta jende gehiago betiko dugu gorantza joan da nolako trajektoria bat, gero neguain eta etorri zan, eta izan zen,
edo zeinek bai 3 urteko ume batek, edo 80 urteko pertsona batek ezagutzen gintuen, ez? Orduan hori izan zen sekulako bombazoa, eta gaur egun, bai, nik uste dut oso baloratuta gaudela, gu gustora gabiz, eta hori daukagu publiko gaztea eta adineko publikoa ere, bai, ez? Orduan guretzako goza bat, ematen du aurrera jarraitu dugula, ez? Azkenean jende gaztea daukagu, eta horrek ematen digu etorkizun bat, ez? Azkenean, orduan, gustora, bai. Oso family friendly sari, Zea maiz da oso family friendly. Bai, egixa dala pixkat para todos los públicos. Ditu, Zezan nahiot, gente diferente asko igustetako. Bai, hori etorri zen negoian datatik, baina pentsa, negoian data 2010an atera zen, gu 97an sortu ginen, orduan, hor badaude urte pilo bat, gure ibilbidea joan dela gertatzen ziren gauza askorekin paraleloan, ez? Zuk uste negua joan data ordez izan balitz uda joan data berdina izango lukeela? Ez dut uste, momentua ere izan zen, gauza asko gertatu ziren horrek urteetan, horrek gauza dira momentuko gauza bat, ez? Eta funtzionatzen dute, jendeak zaten du, badakizkizue abestiak egiten, bai, baina negoen data 2010an etorri zen. Jakin bagendu negoaian data 97an egiten, guretzako asko sobe 97an hori egin, eta hortik aurrera publiko gehiagorekin eta mugimendu gehiagorekin. Da mutze sari ezeaz? Indako danaz gustora. Ez, gauza batzuk hobeto, beste gauza batzuk txarrago, baina eske askorik ezin da egin. Osea, hori eginda dago eta horrela gertatu da, eta gauza batzuk oso txuloak izan ziren, beste gauza asko azkenean mierda asko jangendun guk bai, azkenean urteetan hor zaude eta jarraitu dugu, azkenean oso buru gogorrak garelako, eta egiten duguna guri pertsonalki asko gustatzen zaigulako. Osea, guk ez da oso polita esatea, normalean jendeak ez du esaten, baina guk gure musika ere etxean jartzen dugu, eta gure buruak entzuten ditugu. Bale, hau kuriosoa da, sekula egin izan diot talderen bati edo abeslariren bati galdera hau, eta esan du, keba, nik kotxean ez ditut behin albumak kaleratuta ez ditu kotxean erreproduzitzen. Igual, hilabeteak lehenago kaleratu aurretik, bai, aldaketatxoak egiteko. Baina jendeak oroar esan dit, ez duela entzuten. Igual gezurra da, bai. Niri pertsonalki egin ditugun abesti askok asko lagundu didate. Eta jarri ditut. Bai. Vale. Ez dakizen bat... Ez dut egunero zea maiz jartzen. Ja, bai. Baina, nonoz, abestiren bat, bai. Vale, eta galdera super random bat, baina interesa daukat, karo, hainbeste urtez berriro. Igual ja utzi behar diogu errepikatzari, baina... Nola, zure hautsa nola zaintzen duzu, porque ontaz ez ara bakarrik bizi, baina importantea dare bai. Jornada erdian lan egin, deskantzatzeko, gainera musika irakaslea naiz, orduan denbora guztian kantatzen eta jornada osoarekin... Ikasleak isiltzeko? Mitiku! Musikaiko irakasleak beti zuen. Eta hori egiten dut beti txiste moduan, eta holan abestitan, baina ez normalean ez dute egiten. Inorezan isiltzen, hori korotan eta holan... Baina eski hori egiten baduzu ondo, gelitzen da super ondo egiten dana. Bai. Osa, gure musikako irakasli irudixe deuket, hola? Eta gisa joari ez zion New York kasu egiten, tio. Koitxagoe. Ez normal ez dut hori egiten. Baina, bueno. Vale. Jornada erdi, itxoine. Eta gero, kontzertu gunean eta aurreko gunetan, alkoholik ez edan, nik teberoa hartzen dut kontzertutan, jo que se, probatu danetarik, eukin nuen garai bat txarragoa, azkenean hautsa gainera, segun nola zuzauden, emozionalki eragiten du horrek ere bai. Orduan, horregaitik azkenean taldeetan eta abeslariak garenak, azkenean gara pizka bat arraroenak, eta, arraroenak nahi dut esan, tensio asko dago hautzean. Gitarra jotzen bauzu hartzen dozu soka eta aldatu, mina hartua dozu atxamarretan, baina ez da normala, baina karo, hautsa da, zure instrumentoa zu zeuzara, eta arazoren bat badago, orduan da sekulako paranoia bat, nik izan ditut paranoia pio bat, edaten nuen ura propoleoakin, kontzertutan, una cosa askerosa. Osea, eta gero probatu dut, gaba osoa iztea, ez dakizer asenorioarekin, ez dakizer urrengo gunean
eran, que mierda, osea, Baina hori zetako pentsauzuleko aldatu indela zure gotza? ez, ahotsarako, Zaintzeko. ba, karo, erdi gaizorik zauz, erdi Ja. ez dakiz zer, eske, Mhm. orduan, eta horregaitik nire ustez danak gara nahiko paranoikoak eta pizkatzu bat hori, azkenean beti zaudelako tensiño horrekin. Osea, zure instrumentua da, eta ez daukazu beste bat, ez dago ezin da aldatu. Irakasleak aipatuta eta orain bai bukatzeko barkatu. Venga. Ez dakit sekula itzen dugu, baina kuadrillan baditut hainbat irakasleak direnak, eta oso fuertea da nola urtekin batera doazen ahotsa galtzen. Nire kuadriako bat operau da, ja? Ez badakizu ondo hitz egiten, Bai. ostia, arazo bat izan daiteke. Bai, eta ahotsa de hecho, proiektatu bai, bai. dira, eta, Claro. eta bueno, bai, Ta azkenean da askori- esperientziakin, eta gero, segun, eta estarri motak ere, bai, behitu badaude talde asko, kantatzen dutenean estarri apurtu egiten dutela, ez? Azkenean hori soinu Bai. apurtua, baina ez dute berez apurtzen. Mhm. Nik hori egiten badut segundu baten, apurtu egiten dut. Agur. Mhm. Orduan, karo, hori da bakoitzak daukan estarria, eta nola ikasi duen erabiltzen. Mhm. Eta kostau itxen dala bai kantetan ikesti, ze, betxu, apuntauna iraien korun, herriko korun, Mhm. eta ondino ez dakit kantetan, oza, kantetot ez tarritxik, ze oso gatxe itxatea diafragmatik, eta bueno, ez Ja. dut ulertzen ondino. Eta korora juten azen bakotxin, ze dukeu bi orduko ensaio astelenero, hau txarto duket. Ja. Osea, eta da Hori ensaio, joango zara ikasten. Ja, bai, baina, oza, zenbat eitzen da ben, bi ordu egotik, hor, bueno, ni gaina sopranuna, orduan. A ber, nola egin zer, bai? Hombre, karien hori kanteta oin. Bai, gero bai, kuriosidad Vale, daukat. gero kantoko zen. Vale. Bueno, oso ondo, bueltan, gurekin izango dugu Maria Blanco kolaboratzen. Jesus, baina zer ritmo itxuka horiek, behin ahi. Emaio neurra. Bueno, hementxe gaude gure kolaboratzaile maitearekin, Maria Blanco Ongi etorri, ongetorri. bitxi. Kaixo. Ai, jantzeana. Bueno, bumatik itzaiten. Bai. Nik gaur nator beste boom batekin, zen ere, bueno, ni nire inguruan, edo asko iniz ikusten, da fenomeno bat, diala retiro fenomenoak. Bai. Retiro, baina asko idematen, nire inguruan mintzat asko iniz ikusten, emakumean retiruak, tal, nik uste, bueno, importantia dela, ni behintzat emakume bezala askotan berri izan dut, nire espazio bat nun balideuta sentituko naizen, ondo sentituko naizen, nahi zorionek horrek badantzak eman dit. Espazio seguru bat. Hori da. Ni pentsatzen zuke taldian badakazuela zuen espazio seguru hori da oso beharrezkoa, oso beharrezkoa da, eta jende asko ez daka, ez ga konstiente, baina... Eta gaur etorri pixkat, a ber, ez da kritika bat, retiru, bai, ez da kritika da... Hausnarketa. Bai, ze aurrekoan lagun batekin hitz, beti lagun batekin hitz. Baina, izan zaniko kuriosua ez, enoain dau fenomeno hori, retiruak, eta retiro hitza erabiltza ez, retiruak, eta pixkat, emakume retirotan fokalizaunun, ze igual gehiago behintzat aiatu zaizkit, edo nire algoritmoa da horrekin gehiago, eta da fenomeno bat azkenian irutze zaitena, pixkat nola saltzeuen, eta zuk zure buruakin konektatzeko maldibasea, junberbazu, buzeoitea, nena, no me jodas, ez dut uste hori danik nire buruakin konektatzeko dan gauza bakarra, eta aparte ni, retiro batea jundan hau, nik eukiban un, azaro, oindala 2 urteko azaruan, apunta nintzen retiro batea, por lo que sea, urtarrian eukinu kotxe istripu bat, ella bertan hil nintzala, eta bueno, nahiko traumatiko izan zen eretzako, eta gaur egune ondik emate ditu, hil nintzala, retiro batea jo nintzen, eta kriston, izan zen marabillosua, momentu hortan asko bernun, izan zen hemen, Euskal Herrian, etxe baten. Ze, ni egon nintzen retiroa? Ez, bueno, hori... batera egon ginen beste retiro batean. Vale, bai. Ezan beste, amairu emakume, psikologoa bat zeon, gero beste pertsona bat baita apoioako, klaro, ni hor kontura honintzen, retiruan movida zer da, amairu ez ezagun, lepo irikitzezea, ze azkenian retiro, gero badaude retiros de yoga, de surfa, ez dakitze, pipipi, baino, nik uste, orokortasun baten retiruak eta retiruak emakumeak elgarritzen, elkar konpartiu, ostrasi, zeinai da dinamizatzen retiro hori, zeinai da kargu iten, sostengu horrena, porque gaude, amairu pertsona ez ezagun, gu imagina, gu lauro retiro bateago, zemen zein kukuo, aztega gure gauzak itzaiten, danak, osea, ni retiruan zan, clean espagetia, baino, pa! Klinez eta psikologoak. Baina tanear eta... Baina Maritxu laguntzen daue, bai, ez? Bai, eta ez dut kritika bat nahi, baino, ez nahi dut, lagunik ez dakazu, danak daudelako okupauta, o ez dakazulako, tal, cual, ikuste zuai bitu, retiro bat, emakumiak, tal. Ja, ez que da, retiro bat da, igual da, viaje de entre amigas que nos vamos a Cancún.
Osea, ulertzezun, Ja. nundik saltzean, nundik datorren, nik uste kontziente, oso, ezke gauza da, gero eta okerro gaude, eta hori da realidade bat, nik uste gizartiana, gero eta okerro gaude, eta batzutan, bueno, jungo naiz Maldivasea buzio egitea, eta hor, ja, buelteuko naiz ondo, edo mensaje peligroso hauek de, porque sentitzen nun ere buruakin enula vibratzen, eta Topatu behar nuen nere- neure burua. eta nere lan alaganu, porque tal, Barura begiratu behar izan dut. bai, eta bidaiak, porque bidaiak emate izu, bueno, bidaiak emate izu, azteko jo zorionak, hainbeste denbora eukitzatik bidaiatzeko, bi zorionak baita hainbeste diru eukitzatik ze... Eta hori da nahi esaten, segurune, zure aitatxo eta amatxok ordaindu dizuen etxian bazuertekoa zu, aukera hori dakazulako, baina azkenian, horrezkenian egotea da nik uste diru, osea, zu pertsona bezala, claro, zaude igual, ekonomikoki egoera guai baten, on baten, porque nik nire laganon, ez jun baitaren Vale. zu hoiek usten. Orduan, hausnarketa da berez, erabiltzen ari dela, ez? Norberak bere burua topatu nahi izate hau, negozioa egiteko, eta jendeak aprobetxatzen duela hori, ez? Bai. Maldibasetara joateko, dirua, saka kuartos Bai. bat. Baina beste alde Bakarrik batetik, esateko. nik, bueno, niri behintzan Osa, daudela asko, baina daude asko, bato beste ongo alezatezuna, jo, bale, tal, baina ustez hori importantia dela zaintza hoiek, zirkuluan gauden momentuan. Nei bildura mati, tolako retirotan imaginatzetelako, 10 pertsona ez ezagun, emakume, lo que sea, de repente, meloiak irikitzen, claro, zuk, holako zauri bat iriki dezu, zeinek itxi berdu gain hau? Bueno, Porque psikologoak egoten dira, Hori retirotan pentsauna, eta... bueno, hori pentsauna, Ja, eta ez da neta. Retiro mota desberdin asko Bai. daude, osea, daude retiro espiritualak, Bai, era diferentitako energetikoa, Jo gaitea bai. zozela, surfaitea, Claro. ez dakitzen. A ber, niri behintzantzate, dano garela pixkat konstiente, bakotxai, zek laguntzoskun, zek ez toskun laguntzen, eta ni kontziente nazela pagetan bot viaje bat Maldivasa buzeo eitxa, pagetan euen dirutziala, Maldivasa juteko buzeo eitxa. Ez tot espero, Maldivasa jutearen, de repente nire tara danak arregletik. Ja, ez? total. Ez tot espero. Zure kasua da, baina batzuentzako saltzen Claro. badotzi horrelako zerbait, Ja, ez? Dionik. izeleik ere, bai. Ja. Bai, Konzian zen da. dirala olako oren baten, baina ez dakit. Zuke izu sekuloa, Iora? Ez. Nik Eta oso ingo naz- zonke? Ez. Zeunke ingo? Ez, hori asko kosteta jata. Lagunekaz eta ez dekot arazorik, baina ezagutzen ez duten jendeakin eta holan da gauzat izaten asko gustatzen. Nik ingo neuke, eh? Nei pila bat gustatu, osea, ni kriston intzin buruak alako buelko bat, zer Bai, dira gauza fijo, askokin osea, konektau baina- eta... Baina niri asko Psikologare kosteta jata zoragarria zen. azkenean nahiagot lagunekaz, osea... Bai. Bai, intimo, osea, oso Konfiantzan, eta... intimoa dian ya está. gauzak, hola Lasai iritzia. egoteko eta osea, nahiago dut Bai. jende ezagunekin zabaltzea, jende ez ezagunekin Bai, kostatu ulergarri. egiten jata asko. Ulergarria, bai, Eta ulergarria. gero, negozixuan parti, eske behitxu, negozixuana, niri bentsанtzat eski, gaur egun zer ez da negozixu be bai. Bai, Ez? baina azkenian da negozioa ordia da, Baina bai, jendian ulertzu ez. beharretatik eta Ja, ja. gaizki gauden momentu hortatik, hori Aprobetxatzea. coachakin eta coachakin Ja. asko idala pasatzen, ere lagun psikologa badaola ja kalba geratzen de. Osea, bale ja. Bai, Ja. porque nere semia gaizki dao, tal. Eta no eman dezu, bai, coach honena, a ber, baina coach hori zein da. Asier Zasai da. arteaga, de repente. Eta bai, da azkenian pertsona bat, eske, aizu, mesedez. Osea, jendia gaizki dao, eta eske zer abili 6.000 pabo pagauko iskizuela zure super ultra mega kurtxo hortatik. Mesedez, Ja. gente. Osea, azkenian, joder, konstiente izan berdeu, tio. Eske Daudela zure- pertsonak ere jendearen vulnerabilidad, zaurgarritasunaz aprobetxatzen ere, bai. Totalmente. Enbidana da, ezitxu, abertzelan ez dauten, ez da mediatikoki, baina enbida ezitxu, irakurtogun dana ez sinesteko literalki, Bai. eta pixkat eukitzeko gure, bueno, Bai. pentsamendu kritiku. Eta ni Gauzak bukau nahi dut pixkat honekin de... Gai, porque nire bizitzak eta enun biberratzen, bibrau bermezela, olako gauzak ez de... Ze triste zaude, ezke gure ote gea triste, osea, triste da beste sentimentu bat, gure bizitzan parte dana, eta egongo dala, eta baina ongo ze hemen, urrena hor, hola da bizitzan, ontxe goian, ontxe behian, tal, triste zaude, lasai, zustezu, azte bete kanaria zeatik, juteatik gaina, zea, boltoko zela, bitu, Bueno, batzuta laguntzen du, batzuta. laguntzula, baina Joder. zure realitatea dago, zure txian, zure, Ja. ostras, mesedez. Beti esaten dabe, Mesedez. jendeak eskapatu egiten dauenean arazo batengatik ez, zu hegazkinean joaten zarela, baina arazoa autobusean dator zurekin atzean. Amiga, Ez que totalmente. Azkenean, naiz eta egun batzuk, oi, ze ondo, gero autobusa llegatu egiten da ere bai, eta hori
horrek gauzak beste Total, era total. baten konpondu behar dirala, ez? Bai. Suposatzen baina- da. Bai, suposatzen da. gustatu Kanarizatik zait, pasa gainera, eta gero bai. morenago zaude, eta horrek bai laguntzen du. Hori da, Bai. hori da. Igual zaude jodituta Eta barrutik, azkenean baina. igual arazoa ez da llegatzen ja zehueltan zarenako ondino ez taldu. Así que Hori da. Guau, Bakizu zein guau. bidean- Viajes prest. Bakizu zein pinean oso modan, zentzu hortan. Ez duzu ikusi TikToken triste negoen, bueno, ez, bakarrik bineban itxaso ikusti olako gauza, pero oso romantizaute daz. Nire kasun itxaso ikustik laguntzazte pixkat, Hori bai, hori beti, itxasoak beti. Itxaso laguntzen ikusi, Bai, baino, a ber, bueno, Saturnan ajunda, olatutxu batzuk eta, bueno. Bai, bakoitzak bere... Ni berdet, itxasuen bainu bat, onere lagunakin pare bat tragito hartu, o tal, ni nire zoriontasun iturri, ez dakit, ni gaizkina honetan, no, itzurunea bainu bat hartu, Da, listo. da nere zea, o lagunakin pare bat jiji jaja juju. Gero ja sakonago bada, psikologoa gana. Hori da. Bai, baino, eta Eta bestela psikologoa... retiro bai. batera, Bueno. jaguazka apur bat kontsumitzera, eta listo. Ondo nixu, egin izuena, baina... Baina buruak irresponsabilidadekin jaken nun Eta sartzen onartu zean. posik eta triste goti normala dala. Baita, eske... Onartu. Ai, porque ansiadia, depresioa ez, gaude triste, jazta, eta no gaude Beti triste, ezin nena. dago posik. Bai, eta da, ja, la mínima gaude, ai, porque... Txikita, zute zu Tranquili. gaude. Bizixei. Bide batez, hemendik bidaliko diogu musu bat, Zurina Hidalgori, bale? Bai. Ez dela hau hemen bere enraizadas proiektuaren kontrako Ez, mezu Ez bat. dela ez, Badaz, bada. ja. Jun. Ja, ez dala ez, hori zaten, no, osea, eskenik, osea, eske pila bat, oneren paranoia da, oin de repente jende pila bat. Ez da azkenian, ni nire inguruan mintzat asko egin nahi zentzuten. Mhm. Mujeres, retiros, Igual hogeita marreko krisiaren barruan ere sartzen da hori, eh? Hiru urte falta kuseltzeko. Gizoneko hogeita marrekin hartzen dute bizikleta, Bai. eta Eta igual emakumeok erretiroak. Ba, nik esango izue, dantza gehioin, eta, porque nik dantzan ezagutueten jendia, Wine Hillsen abilela otuerken, ez dakit ze hor bai daola baita, daude entorno batzuk, eta emakumiak eta baita kolektiboko jendia nik uste oso beharrezkoak diala, oza nik gizon zoragarriak onduan eukitzia berrizatet, LGTBiko kolektiboa eta dantzan asko topatzea ditutela, benetan, olako jendia, olako tokiak bezarkau, eta olako espazioak baitare, babestu. Oso ondo Maritxu. Hori da. Ba, eskerrik asko. Mila esker, Azkenetako hausnarketagatik. kolaborazio, zoragarria. Apa, Oso ondo Mari. eskerrik asko. Itxiko gu atala eta bueltan gatoz. Hori da. Zer diogu? Zer diozu? Bueltau elkarrizketa, eta Iora nina inotzun galdetu, ibilbide honetan zier, momentu historiko asko bizi zezu ez, bat deuket burun, boi, 2023ko Bilboko pregoilarixi zezinela. Bai. Ostia, egia da. Eta hori izen da, nitzako importante Euskal Herrixo, baina zutzako zelako izen da, edo zelan bizi zezu. A ber, niretzako izan zen pasada bat. Urte batzuk aurrerago ere komentatu zidaten, baina karo, ba hori, beti, da responsabilidade bat ene bana hartu nahi, hasiera baten, gero ere, ba, beldurra, ze, klaro, planteatzen dotzue gauza bat, egon bizara, aste osoa, denbora guztian, ez da gizertatzen oso, jo, ni honetarako presnago, edo zer, osea, jo, bizkatzuak agauta. Eta ja, erabaki nuenean baietza ematea, eta bueno, super urduri egon nintzen pio bat denbora, baina aurreko egunean, batu nintzen nire txupinerakin ere bai, ez dakiz zer, claro, prentzako ez dakizen gauza egin behar izan genituen eta egun horretan, jo, nik guranean eskapatu. Bai. Osa, pitire esan nion be, bai, Eta baldin bagoaz. llévame. Zen dugu egazkin bat, me piro, y ya está, osa, super urduri, super txarto. Eta horrengoko gunean ja, goizean ja, Ez jantzi behar zegoen. izan nintzen, eta ez dakiz zer, da ja jantzia jarri, da, pun, da urduritasun hori guztia joan egin zan, ez? Bai. Bai, eta hasi nintzen, eta benetan izan zen, osea, disfrutatzen hasi nintzen, negarrez hasiera baten, emozioakin, ez dakiz zer, zupentza, osea, hasi baino lehen, ja, batzen zarenean egin behar dozu, lako paseo bat, ja, Bilbotik, konpartzakin, Bai. eta hori dana. Eta, ailegatzen zarenean lekura, ez da, Claro. eskumunako zer da, hau, da jai bat egiteko, osea, eta zelako maitasuna dauan, osea, juerga itzel bat egiteko, ez? Beratzi egunetako juerga itzel bat, ez? Baina emozio asko bat zen di. Eta izan zen pasada bat, gero ere, a ber, pregoia egiteko, ba, benetan pregoia sortu arte eta erabaki arte horrela ingo nuela, ba, bestiakin, egoian data bestiakin, eta apitik jotzea zuzenean hor izkutatuta gizago horratzean, eta ba, hori lortu arte, kalo, kosta zitzaidan, ez nekian nola egin,
uste nuen euskaraz eta berez, euskaraz eta erderaz hitz egin behar nuela bai edo bai, eta esan ziaten, ez tozu, pues ya está fuera, asko zarrazago egin zitzaidan dena. Eta erabaki nuenean ja, bestiarekin egitea, dena supererrez etorri izan, eta momentu horretara arte, kinon, sekulako tentzioa. Eta gero, kontatzen dizuten guztia dela, superkantzatuta ez dakizero, gozada bat da. Bizitzen dituzu jaiak beste puntu oso ezberdin batetik, barrutik, gu egon ginen momentu asko ez ere egin barik esaten, ni joango nintzatek ez dakin, gu super gustora egon ginen biak, eta da gauza bat errepikatu ezin dana, baina errepikatuko nukena. Ezin da errepikatu? Berez ez, azkenean ja probelari izan zara urte baten, zizango zara, beste urte baten, ez dakit. Baina jende guztiak zaten, bizitzan baten, un par igual. Hombre, claro. Gero bizita, gero, azkenean, askoz lasaiago hartzen duzu, eta orduan nik puntu hori nahi dut, ez? Hori bizitzea jakinda zer dan, eta askoz ere lasaiago bizitzeko, eta askoz gehiago disfrutatzeko hasieratik. Hor daukezun esposizioie leku gitxitzen eukitzen da, esan nahi dut, telebista saio baten hori, baino esposizio gitxe eukiko zu. Bilboko jaixetan, momentu hortan, balkoien daukezun jentetza dana, eta horraztin daukezun protagonismo dana. Eta gero astean zehar, zelan mundu guztiak nahi dau zurekin argazki bat egin, eta momentu batzuetan ez da posible, eta jendea asko moskeatzen zen. Bai? Momentu batzuetan joaten zara igual, hemen zaude sari batzuk banatzen, eta joan bizara ez dakin ora, Roan korrika joan bizara. Da gurekin datoz, konpartzako batzuk, gurekin denbora guztian, laguntzen, guazen, eta joan bizara korrika ez dakin ora beste gauza bat egitera. En plan, segurtasuna, Bai, ez azkenean, eta klaro, jendeak esaten zuen, argazki bat, bai, da, klaro, besteak ez sentitzen dugu, ze joan behar gara, eta uno rebotes la piña, da, beste egun baten, dagitzen bat ordu, zuen bila, eta ez dagitzen, eta, sentitzen dut, baina... Ja, tio, jendeak daukara oso txabatxealare, baina, hori jendeak bizitzen duelako emozio askorekin, hori gitziengoa da, baina badaude, eta ez dakit, oso esperientzia polita zelan montatzen dugun sekulako gauza bat, azkenean juergan inguruan, ez? Ez da bakarrik juerga da, askoz gehiago da, ez? Baina azkenean basea hori da ondo pasatzea, eta jendearekin egotea, kontzertuak ikustea, antzerkia ikustea, eta niretzako da gauza superpolita, horrek bizitzeak zelan daukan importantzia hori, ez? Da, emoten zaio, como lehenengo lerroan jartzen da hori, disfrutatzea, ez? Eta eso, con todo, trajeakin, instituzionalizatua bezala, ondo pasatzearena, ez, jartzea lehenengoko lerro horretan, ez? Niretzako izan zen, esperientzia super polita. Zer aldarrikatu zen duen? Betikoa, ze esango dut. Zazuk idatzi zen duen diskurso? Bai, justu izan zen neguaian data bestiakin, kantatu nuen, letra ezberdinakin. Eta azkenean, betikoa, jaiak danantzako izatea. Eta inorke sufritzea, ez azken baten, ez? Eta azkenean, emakumeok beti horretan galtzeko aukera gehien duguna, eta orduan, hori komentatzea pizka bat, eta lasai, dana mundu guztia aukera izatea lasai ibiltzeko, eta benetan lekua izatea segurtasun, lehen komentatzen izan dugun moduan, segurtasuna sentitzen duzun leku bat. Nolakoa da Aiora artista erakusleioaren atzean, adibidez? Aste nagusira bagoaz, nola topatuko dugu Aiora? Ze konpartxatan? Imaginatzen dut askotan, gehienetan, baina... Ez nago konpartza baten, orduan ezberdinetan. Asko gustatzen jata Algaran kontzertuak ikustea, oso erosoa delako lekua, baina gero pasatu egiten naiz aldudan guztietatik, Kaskagorritik ere bai, zonalde horretatik, eske denetatik pasatzen gara gehien bat. Eta Bilboko jaixatik aparte baina? Bai. Osa, Aiora bizitzan? Zer? Iaz lakusaren? Ni, zaila da, normala, nahi dut esan kontzerturik ez badaukat lagunekin gelditzen naiz, edo asteburu pasa joateko, edo trago batzuk hartzeko, azken aldean birra artesanoak asko lantzen ditut. Bai?
Bai, asko gustatzen zaizkit, eta mugitzen garenean, ba horren inguruan mugitzen gara pizka bat, eta... Birra ya está. artesanuk, Eta lagunekin egon, da trontxa bat hartu, y ya está, eta... Ai, normal. Sin más, kontzertutara joan, orain ezin naiz kostura egiten, Oh! eta superposik nago, bai. Familian onda Ba, josturik? amak aspaldi egiten zuen, bueno, berak ere egin zuen olan hobi bezala, ez jostuna Vale. moduan, ez? Baina bai ikasi zuen zerbait, eta ni urtarrian hasi nintzen, eta superposik egin ditut boltsoak, Ai, egin ditut tipo ganchillo eta karterita, holan. ez, boltsoak hartu, justo egin dut bat, leopardorena, Ai, qué guai. con rojos, bueno, boltso Osea, de bat, repente boltso, igual- de boltso, eta Ze ona. karteritak ere bai, eta, bueno, egin dut, ja, azkenengoko lana izan da, praka atai bat, ez dakizu horrek, ez, como de Bai. pino pagao, eta horrelako, hori, Qué guai, bukatu qué nuen. tía. Osa, laster ikusiko gu Instagramen Aiora Handmade. Ez dut uste, egiten badut, niretzako egiten ditut gauzak eta lagunentzako, eta jazta. Hostia, Zeia ze falta ona. dena, baina oso gustora nago, bai. Da zeo zer kreatiboa, eta gainera gero balio dotzuna gauza askotarako, uste baino gauza gehiagotarako, eta bai oso gustora, con la maquinita. Ke guai. Kontzertuetara joatea aipatu duzula, jakinaiko nuke zeintzuk diren zure referenteak, edo zen musika gustatzen zaio Aiorari. Badu hola talde artista gogoko oso... A ber, nik nahiko... beti ibili naiz nahiko obsesionatzen naiz alde batekin, ez como Mitiko, bai. idazle batekin, pues lo mismo, así. Vale. Eta hasi nintzen oso txikitan itoiz asko gustatzen zitzaidan, gero pasatu nintzen ubi taldera, gero hori pasatu zitzaidan eta perria martu nuen, eta gero ja hortik aurrera ja talde ezberdinak. Gaur egun The Stroke egin asko gustatzen zaizkit, Love of Lesbianekin egon naiz denboraldi bat oso justo egon nintzen, esaten duzuna zaudela pizka bat como, bueno, negoen pizka bat impermeable, ez? Zitzaidan ezer sartzen zen como todo, eta Love of Lesbian ezagutu nuen, eta benetan hasi nintzen, negarrez, kontzertuak kantatzen era, como ba, eta bai, horretarako asko erabili nuen terapia moduan, eta gauzak ateratzeko. Eta gaur egun, bueno, justo Parisera goaz abuztuan dago festival bat oso potentea, eta daude pilo bat talde interesgarri, eta gaude ezagutzen pilo bat talde interesgarrian egongo direnak, emakumezko pilo bat, Lambrini Girls, eta Wet Leg, eta daude gauza Wet Leg bai oso interesgarriak. Eta gurera ekarritxe Euskal Herrixen, zeintzuk entzutosuz? Nik oin momentuan SSS eta Silitia. Bai, Nork esan Silitia asko zigun joaten gara SSS kontzertuak ikusten, eta ona. SSS ere aldogunean ere, bai. Uste dut daudela momentu oso polit baten, eta ni izango bani, okiko nobaren nebasan, hogeta pikurte egizer, edo, joan ningo nintzateke euren atzetik kontzertu guztietara. Ze ona. Así de grupi. Horrein oso txarto gelitzen, eta egiten dugu, pero ya de grupi 50 un poco feo. Calla. Bueno, a ver. Baina egiten dut, Haiek SSkoak eta Silitiakoek honen berri badaukate, badakite Aiora Renteria fana dela, haien. Es que hau fuertira, Baietz, a ber, Silitiakoak ikusi naute pilo bat kontzertutan, pasan astean egon ginen euren kontzertu baten ere. Aiora eta kolabo bat. Kolabo bat, Bueno, azkenean SSekin, bueno, ez justo unairekin bakarrik eta txopet taldearekin, bueno, ibilandiko abestia egin duen. Bai. Adibidez. Izena dela niri kostatzen zait asko esatea. Bai, irikiribilibi. Irikiribilibi. Irikiribilibi, ostia. Bai. Wow. Vale. Bai. Vale. Eta galdetu nahi notzun bebai, ibilbide mediatikun ukitzeko esposizioei buruz, akortana urte baten kontauzen dule zure osasun egoeriai buruz, horren barri mozen dule, zelan bizi izen duen momentu hori da noi? Pentsau izen duen konteti, gauzak ez? A ber, hasiera baten ez da erraza horrelako gauzak kontatzea, eta mundu guztia jakitea zer gertau bihatzun. Ja, momentu batzuta da putada bat. Baina, heldu zen momentu bat, gelditu behar ginala, genituen pio bat kontzertu, eta horri danari, salpen bat emon behar jako. Gauza zen, ikusi nebanean, nik publikatu nuen operazioa ostean, ez aurretik. Aurretik ez nengoan ezertarako. Eta ja gauzak ondo joan ziranean, komentaguen duen, ondino denbora behar dut, eta kontatzen dut, eta gertatu dala, ondo nago, baina denbora bat behar dut. Horren errezago izan zen kontatzea. Gero, a ber, dana oso positiboa da normalean, baina, karo, nengoen ni bajan eta supermerkatu baten, eta tortzea eta jendea, ondo zaude, eta zakizat, maitasun handiakin, baina,
ondo nago, eta altzen zen momentu bat, bueno, etxera noa, ze agobiatzen naiz pizka bat, ez? Baina, bueno, hori dana oso polita izan zen, azkenean jendea oso majoa dalako. Eta, bueno, hori, esperientzia bat, putada bat, susto bat, eta bueno, ja datorren urtean, ja urtarrian, azkenengoko revisioa daukat, eta ondo badago, pues, vuelvo al redil, aukera berdinekin, berriro hortik pasatzeko, baina behintzat ez daukazula buruan, rin hori, ez? Etortzen danean garaia eta horretan bai, egin behar ditudanean frogak eta berriro, garai horretan oso txarto pasatzen dut, burua daukat horretan bakarrik, eta txarto pasatzen dut, baina, bueno, urtero denez orain, lasaiago. Baduzu oro har zure bizitzan beldurra handirik? Zerke ematen dizu beldurra handia? Heriotzak adibidez. Bai. A ber, azkenean, bueno, gerota gitziago, azkenean, ez? Baina, ojo, ez dago eseren demostraziorik. Heriotzarena bai. Eta nik ez dut nahi emetik joan. Claro. Baina, claro, nahi dut egon nagoen jendeakin. Eta, claro, ni ez banago zelakoa izango da bizitza, claro, que más da, baina ez dut nahi, ez da, como, mierda, gauzak bizi nahi ditut, ez? Sin más. Pasa batzun burutik hori? Momentuan, claro, bai, osea, ez kagauta, osea, ez dakizu zer gertatuko dan, eta esaten dotzuenean, ez dakizu ze punturaino zauden gaizorik. Claro. Ez, egon alzara hasiera baten, edo egon alzara amaiera baten. Orduan, bueno, da sekulako sustoa, da, pues te cagas. Baina, bueno, badaude, ez dut egin nahi, bueno, eta hitz egin dut oneri buruz, eta igual ez dut hitz egin behar, baina badaude pastilla nahiko magikoak, legalak direnak, medikoak ematen dituenak, eta usten zaituena, bizitza erdi normal batera ematen, eta sama hori eramaten batera, ez? Eta, bueno, pues horrekin aurrera eta jazta. Nik sorte handia izan nuen, gero gertatzen zaitere, hori zelan da, lo de, ez zaitateratzen, eskaukat burua fatal. Sentitzen zarela gezurtero bat, impostor, hori, ez? Azkenean, oso oso harin topatu zidaten dena, eta orduan oso errezkendu zidaten, eta ez nuen behar izan, eskimiorik, ez ezer. Orduan, karo, horretan ere, jendeak oso txarto pasatzen du, eta oso prozesu luzeak dira, ez? Eta orduan, sentitzen zara momentu batzutan ere, pues es un poco impostor de todo, ez? Claro. Eta horretan ere. Joder, baina eske asko zobeto. Claro, que zer egingo diot, de puta madre, baina, bueno, burua badakizu nola joaten den. Baina, bueno, pasatu zen, eta oraingo sondo. Sondo, posten gara. Eta holan izaten jarraitzu da izela. Bai, bueno, sekulako susto bat, eta bueno, egin duna adibidez, sustoa hartu gendun, eta hori astelen baten esan zidaten, eta zapatuan justo kontzertua geneukan, asteburu horretan grabatzen egon ginen, Kuraia, Corazón de Tango, eta horrek abestiak, eta astelenean esan zidaten, eta grabatu behar nituen koroak, eta hori, eta ez nituen koroak sartu, entzak kapaz. Eta urrengoko zapatuan geneukan kontzertua Madrilen. Eta orduan, bertan bera gelitu egin gendun, eta, bueno, nik esan eban, bertan bera kontzertua, baina gelituko gara mesedez danok, lantalde guztia, bai taldea eta lantalde guztia, eta egin duen baskari bat, joan ginean zagardotegi batera, bueno, trinke un montón de zelanda, mulas de Moscú, bakit ez nabela ez edona. Zer da hori, ezak zer den hori. Koktel bat super gozoa. Mulas de Moscú. Mulas de Moscú. Alkohol duna? Bai. Makinetana txupito bada. Eta nun eskatu daiteke hau? Nik edan eban Elbilboko Nerbioi tabernan. Osa, ninoa nire herriko altxasuko taberna batera, eta igual badaki. Mulas de Moscú. Igual badaki. Bai? Markinen ez dut uste daki. Ojo gaurre. Galdetu, a ber. Da, bueno, uste dala jengibrean ez daki zer, eta gero dauka vodka pizka bat, eta lima. Claro. Baina jengibrean zapore handia deko. Me gustatzen zait asko jengibrea. Pues, me encanta, Iora, zure reakzioi esatotzu behori, eta esatotzu, venga, guazen zagardotegi gareitxa, mulas de Moscú, eta venga, bizitzi aurra. Bueno, eske, zan jendeakin egoteko, ez dakizu urrengoko astean zer esango dizuten. Bai. Izan alda, luzerako dekozula edo laburrerako. Orduan, pues bueno, vamos a empezar con los preparativos, por si acaso. Vamos con todo. Itzela Iora. Eta hor deskubruten eran hori mula de Moscú adibidez. Horrek gauza on bat eman dit.
Nabil denbora guztian alkolakin eta pastillakin, parezko una... Ez, lasai. Hau da, zerbitzu publikoa. Apologisa zero, Oso ondo. Kariz, apologisa zero. Eran ure. Bueno, zuk Hori da. esanagatik edo ez Eta jendeak nahi dura. te beroa... Eta hori. Hori da. Infusiño pilo bat hartzen ditut, Osea, ez nago denbora guztian gaba. Eta bilurretatik arutzatxoa junde eta postasuna junde balazkenengo galderi. Zer jartzen zaitu oso pozik? Adibidez, edo zeintzu dizure ilusioiek bizitzan? Izelik, munduko gauza simpliena, Bai, ez lagunekaz egotea, eta abestu buru pasa bat, mendira buelta bat, bidai bat, Erretiro bat, Ibizara. erretiro bat, Ibizara. Bueno, Ibiza adibidez, nik Ibizara askotan joaten naiz, eta Uda hontan noa Ibizara, lagun. ni ere bai. Bai, Bai, normalean urtero joan naiz, eta pasan urtean ez ginen joan, eta faltan bota dut, así que ja badaukagu hartuta. Baina, karo, hegazkinak oso ondo, baina han egotea oso Ja. oso Hori karua da. dirua, Baina, bueno, gu joaten gara beti hori ondarron zetaen moduan antojoketatu egitera, eta bai. Eta oso gustora. Orduan, adibidez, asko lasaitzen hau Ibizako bidaia itzita izatea. Ostia, Jona. Hori niretzako da como, fuaa. Kubata, pastillak eta Ibiza, esto... Ez, gero Ibizan ez Formalidade pastillarik, ez kubatarik, ez ezer. Ni joaten naiz snorkela egitera, eta Lasai. bai. Esaten Lasai, dabe lasai. adultuon nausixon postasunen mantentzeko klabi dala, beti Sexua. bidai bat programatuta izatea. Beti esan dabe hori. Bai. Beitu, ni Baukeu. azkenean da, prestatzen dodanean Ibizako bidaia, ja, da, como, venga, ya está. Ja baitut nire, gainera ja ez gabiltza leku batetik bestera, gustatzen zaizkigu pare bat leku, eta horretara, ya está. Aber topatzen Bai, garen, bai. de repente. Vale, zarratuko gu elkarrizketi eta bueltan entzularen galdera. Entzulearen galdera. Entzularen galdera Bai, hori da. erantzungo dugu, Hori da. entzutera goaz. Kaixo, hau da nire galdera. Zein izan da zuen momentu lotxagarriena? Eskerrik asko Markel, mila esker galderagatik. Lotxagarriena. Momentu lotxagarriena. Pentsauen bi bat, ez dakit egiz esan. Eskerik creo, behin kontatu nuela piztinetan Kakana? kakana, bai? Egin nuela kaka gainean, eta esan nuen eserin nintzela zakur kaka baten gainean. Bai. Osa, gaizki, obviamente. Bai, ze, claro. Pertsona, helduk badaki. Mantxi kanpotik baino barruti da. Sin más, umea nintzen. Bueno, umea, ez hain ume. Igual 15 ez. 9 urte edo. Eta bestea izan zen, ez dakit kontatu dudan edo ez, baina joate ginen Altsasutik Arbizura piztinetara, Bai. klasearekin, Bai? eta lehenengo proba zen buzeoa. Ez, botatzen zituzten nola arito batzuk, Bai? urrazpira, eta orduan, joan bar zinen, buzeatu eta hartu aritoa. Eta Bai. irakaslea zuen, venga! Ah, bai, kontatzen den hau. Norre! Kasu, Nik! Nik ez nekien ni egiten ez, la txula, la tia txula, que se quería tirar. Ta bota nintzen, bueno, kasi hil, hor jota hil, osea, kasi, ez dinuen ez gora, ez duera hortxe delitu nintzen bueltaka, eta pasa nuen lotxa bat, porque etorri bai izan ziren nire bila ni hartu atera, bueno, oso gaizki. Esango bena, ume puti. Ume puti, Bueno, baina animatu zinan. animatu nintzen, bai, batek dakit zergatik. Vale. Aiera zuk? Ze momentu esango zeunkela lotzagarrixena? Ez dakit. Kontzertun baten oso ze pasau batzu. Bai, egia. Ah, claro, Baten, beti dago. behitu, bai. Gainera, bueno, 30 urtetan baten jauzina eszenatokian. Bertan? Eta hori izan, justo Bilboko kontzertu baten, kafe antzokian, ez dakiz ere ineban playeragin, ineban atzeraka, eta jauzi nintzen, kanta baten erdian. Ez jatan ezer gertago, nintzen superondo, osea, izan zen, jaitzin, osea, gainera izan zen, kamara lenta. Beti. Ez neban hartu eskolperik, ez bueno. ezer, da izan zen, karo, galitu nintzen hor botata, bueno, ezin nuen kantatu barreka, baina, karo, hasierrek uste zuen desmaiatu nintzela, eta nengoela txartu, eta ez dakizer, bueno, hay un poco confusión. Show. Eta gero jarraitu gendun aurrera, eta eskatu neban, publikoari eskatu nion mesedez, ez jartzeko, imaginatzen eban... Saretan. Claro, imaginatzen eban ni jarri, hola, Bueno, el eta ez correo dakizu, seguro aterako nukela titular bat. zegoela
modan hartzen zuten pertsona bat, postura arraro baten, eta jartzen zuten espazioa. Eta bai, mitiko. hori, eta imaginatzen nuen nire burua, eta esan jo mesedez, etorri zitzaidan lehenengo Eta gauza kasi izan zen. zuen, ez bene Ez imemeik. dut ikusi Ez zer. ikusi. Ez. Ez que Euskal Igual Herri badago, hortan oso baina- Egin daiteke errespeteagarri xega. oraindik, egin aldizugu, meme Bai. hau, Topatzen bat. Ostra, hori zin da topau. Pim, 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 Ez dut eta ikusten, jora, bai, pim. hor. Me gusta, Por el gustatzen zait, mundo. bai. Ba, nik ez dakit zer esan, Ez dakit. Ai, ez dakit, aitzi. Zu bakortasan nire momento lotzagarri Joder, batez. zagit, ba? Bueno, hija, la urte arezuz nire bizitzan. Ja, baina hain pertsonalak ere nik ez ditut jakingo. Ez dakit. Jo, ez dakit. Ni beste momentu bat okurritu zait eta lotxagarria baino humillante izan zen Zer? Txilen Erasmusean, sartu ginela hola etxe batean parrandan Bai. 16 euskaldun edo, 16etatik, imaginatu, 9 erretzaileak eta inork ez zeukan tabakorik. Bueno, ba, zer erabaki genuen, erabaki honena izan zen, zer zen, oregano pote bat hartu, Zetako. eta zigarroak oreganoarekin liatu. Zerbait erre behar zelako etxe. Ez abize benetan. Ai, ama, tio. Eta egoinen oreganoa erretzen. Ez egin hau mesedez, porque ez dago ondo. De hecho, ez dauka zentzurik, baina humillantea, oso humillante. Bale, nik igual esangot, igual hausoi kontautzu edo, ez dakit hemen kontauten, akortasari Bartzelonan gatu ginenin encerraute gure eskatzin. Bai. Bale, kontaune ban? Bai. Bale, eta egon itzela baton batek gu entzunalizeteko eskatzeko bentanako regietatik garrasik sokorro ordu erdi. Sokorro! Edo ze euskera zerderaz hizkuntza honetan eta bioza maia. Siusplau, bioza maia, bitxarti niri barzka esaten, inok ez dut zingo kaso, no seke, de repente, bezindarixo zu esnatu. Eta etorri zile, bezindarixo zu, Mossos de Escuadra, no seke, no sekuan. Mossos de Escuadra, eta zabatu gontzen eskatzeko ati, zelan, klaro, moño bat asamen, bekerra guztixekin da pijaman. Pues etxan, Bai. Igual hori izan da. Lotzagarrinetako bat. Izago dituzu. Bai, Beste seguro batzuk. baietz. Pentsatu seguro beste baietz. batean kontatzeko. Bueno, Sondo, aiora galderi listo. irantzun de, listo. Onarte. Ai, oparia! Oparia. Oparia aioraren Eskerrak zat. horatzen. Boi. Jupi! Oparia, ez hain besterako, Ez. Opari xumea, baina... Zure poleo mentak eta infusioak hartzeko, edo zerbezak. Bueno, ez, Bate. tea edaten dut, eta gainera, bai, zerbezak edango ditut, baina tea eta kafea izan behar da deskafeinatua. Oh, vale. Me encanta iola lehenengo pastillak, alkola, da de repente, Bai. kafita tegiet deskafeina. Bai, bai, ez dana da, esaten dutetan pastilla dira berantza joateko, bai. Vale. Ez gorantza. Eta nik hartzen dut kafe bat, bueno, eta kike ordiako. Ja. Eta, hori, eta tea ere, desteinatua izan behar da. Desteinatua. Zela, Oso ondo. Eskerrik asko. Zuri. Maitxutez lan egoza, gustora egoza. Bai, ondo, gustora. Galdera Tranquil. ez da egin behar. Ja. Es que da como, porque claro, imagínate Ez esta dago joko da, fatal. Ez que beti irudikatzen gu hori. Infierno. Ez, ondo. Gustatuko No? litzaidake pila bat, egunen batean batek benetan Benetan esango esati. baligu. Pues behitu neskak, ez nahi zain gustora egoan. Jo, ez dakiz erantzuko neuken. A ber, azkenan tranquil gauz, ez dago tensio punto bat, ez? Ja. Ez. Nik Behintzat pentsau ez dut- ez eskero- dut sentido. Ondo. Claro, es que pensaba eskero ez hau ez la gustoren eukizu galdetuko. Claro, bai. Bueno, listo. Amaitxute orduan, onaino, atala? Onaino, entzulei beti bezala eskerrik asko, iruzkina jarri, laikak eman eta hori guztia, nahi baduzue beste denboraldi bat datorren ikasturtean. Eta besterik gabe, maite zaituztegula. Mositxo bat, jarraitxu bai ora ze amaiz egon adi, laster zeataten daben, eta iruzkin du meze. Agur! Agur! Agur.